Desrekonekta enpresa topaketak antolatu ditu Amurrio bidean tokiko garapenerako elkarteak. Topaketa horietako batean, Kepasojo zinemagile laudiarra aritu zen, enpresa eta zinema munduen arteko antzekotasunen inguruan mintzatzen. Hitzaldi honetan hitz egin dugu pixkat hori lidergoari buruz, eta zinemaren munduan filmaketa bat antolatzen denean zinegileak edo zine zuzendariak hartzen du lider moduko hori papera, eta pixkat hori beste enpresa izango balitz bezala mugitzen dira pixkat zinema eta enpresaren xehetasunak. Nik uste dut hori erlazio bat dagoela, eta pixkat hori lider bat hori beharrezkoa izan dela pixkat hori enpresa bat aurrera eramateko, eta kasu honetan pelikula bat filmatzea da hori enpresa bat bezala, ez? Txaldean pixkat hitz egin dugu gaiari buruz, ikusi dugu Lokoko Maiztan, Iekortua, eta pixkat ikusi ondoren esplikatu pixkat hori zelan filmatzen den pelikula bat, ekoizpenaren xehetazuna, filmaketaren xehetazunak, ze papera dauden hori pixkat hori zinemaren munduan, eta gero pixkat hori arrakazta lortzen denean, hori sariak irabazten direnean edo ikustea hori ze eragina dauden ere, bai. Desrekonekta topaketak baina, ez dira izan Amurrio bideanek enpresen formakuntzarako antolatu dituen egitasmo bakarrak. Amurrio bideanen enpresekin lanean daramagu duela zenbait urte, eta 2013 urtean enpresei galdetu genien zein trebakuntza edo kompetentzia behar zituzten barnean garatzeko. Kompetentzia tekniko batzuk agertu ziren, eta horiek garatzeko beste zenbait kolaboradoreri eskatu genien. Era berean, kompetentzia transversalak ere agertu ziren, adibidez, esaterako lidergoa garatzeko tailer batekin ari gera, baina hortaz gain enpresek eskatzen ziguten nola edo alako adibide gisa erabili genitzaken pertsonak ere ezagutzea gustatuko litzaiekela. Eta horretarako Desrekonekta enkontruak topaketak antolatu ditugu. Gaurkoa izan da bigarren topaketa, lehenengoa Diego Martin Etxebarriarekin egin genuen orkesta zuzendariarekin. Jarraituko dugu kompetentziak lantzen, egia esan komunikazioa eta lidergoa tailerrak, programatuta ditugun tailerrak orain abenduan bukatzen dira, baina Desrekonekta topaketak egiten jarraitzeko asmoa dugu datorren urtean, gure konpromesua da 2 gehiago aurrera ateratzea, eta era berean datorren urtean ere garatuko ditugun tailerrak marketing aldetik eta komunikazioa lantzeko erabide teknologikoekin eta zentratu nahi dugu gure ardura.